Moko txiki da, txori txiki bat, hipopotamoaren bizkarrean bizi dena. Eta hipopotamoak, hau da, animali handiak eta moko txikik, txori txikiak, elkarren artean daukate sinbiosi harreman bat. Elkarri laguntzen diote, baina bata bestearen gainean bizi da, eta orduan bata gainean bestea azpian. Handitasuna eta txikitasunarekin jolastu dugu, eta batez be ipuin hau da alegoria bat. Handiaren indarra eta txikiaren indarra oreka batean ipintzen dituena. Eta batez be hitz egiten dau hizkuntza harrotasunari buruz, bakoitzak bere hizkuntza daukagula, nahiz eta txikia izan, baina hori dala gu edo norbera egiten gaituena. Bai neukan gai bat, gaia esango nuke, zela hizkuntza harrotasunaren gaia, hori nahi nuen jorratu. Baina nire buruari galdetu nion, nola azaldu umei norbere hizkuntzaz harro egotea. Orduan animaliak baliatu nituen, oso identifikarrigarriak direnak umeentzat, hau da, hipopotamo handia eta txori txikia, bakoitza berehala identifikatu dadin animalia horrekin, eta nola azaldu hizkuntza harrotasunarena, kasu honetan txori txikiak izan nahi du handia, bezain, errespetagarria, beldurgarria eta indartsua. Eta orduan nahi du, horro egiten ikasi hipopotamoa bezala. Eta horren aritik azaldu hizkuntza harrotasunaren gaia. Ez dakit nola definitu, baina bilatu dut, hasiera-hasieran irudiak atseginak izatea edo erraz ulertzen diren irudiak, ez? Zen azkenean badaukate irakurketa bat hasierakoa ume txiki zuzendutakoa. Eta alde batetik hori saiatu naiz, baina gero atzean ere irudi bakoitzak metafora bisual bat edo ukitzea eta lurraldearen metaforakin jolasten saiatu naiz, eta hipopotamoa lurralde bezala irudikatzen. Eta hori saiatu naiz egiten. Jakingo bazen duzen bat aldiz aldatu ditugun laumina karaktere hauek, oso laburra da ipuina, ez? Album baten garrantzitsuena ilustrazioak dira, eta hitz gutxikoak dira albumak. Baina laumila karaktere hauek behin da berriz zirriborratu eta berridatzi ditugu umei ahalik eta ipuin errexena ematea aldera. Ez errezaren, sinplearen sentiduan, baina bai erraz ematearen asmoan. Moko txiki, hipopotamoaren bizkarrean bizi zen. Hain zen txipia eta isila, non hipopotamoari ez zitzaion ardura, txori moko txiki bat eramatea, bizkar gainean. Hain egiten zitzaion erosoa hipopotamoaren gainean mugitzea, non lurralde egin zuen haren larrua. Lurralde ibiltaria, mugari gabekoa. Denok mantendu behar dugula gure ahotsa, bilatu behar dugula gure barneko ahotsa, eta harro atera behar dugula ahots hori. Eta hori ilustrazio ezin ederragoekin lagunduta, horixe da Moko txiki.